Gauzak ez dira nahi bezala ateratzen batzutan, aizue, izango da aukera gehiagorik, ezta? Aurrera kolpez kolpe! Izan ere txikitatik erakutsi ziguten zer den amestea. Baina gizonezkoen kluba izango ote da tradizio zaharren morroi? Baina, aizue, tradizio zaharrak emakumeok ere bagatoz, baina herri oso bat jarraiki. Ez dute hotza hundirik pasa urrunean, futbol zelaian, joko zelaian zirenak, baina hemen esango didazue, gaur txamara eta guzti hotza egiten duen Euskal Herrian, baina hotzi gabe, hotzari aurre eginez, hortxe pentsiodunak, manifestazioak, ego Euskal Herri osoan eta Estatu Espainiarrean ez pentsa, begira jardu dute gainera asteburua, Hamalau mila herritar baino gehiagok parte hartu dute larunbatean Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak antolatutako mobilizazioetan. Bilbo izan da pentsiodunen mugimenduaren erdigunea eta bertan egin zuten manifestaziorik jendetzuena. 2018ko urtarrilaren 18an hasi ziren pentsiodunen protestak eta urte horietan egindako lanaz harro daudela nabarmendu dute pentsiodunek. Mobilizazioek eragotzi egin baitute pentsioak are gehiago murriztean. Baina ez daude konforme Espainiako gobernuak abenduan onartutako reformarekin, ez baititu aurreko gobernuen murrizketak indargabetzen, eta gutxieneko pentsioak miserableak izaten jarraitzen dute pentsiodunen iritziz. Adibidez, azaldu dutenez, aurten erosteko ahalmena 3% galduko dute. 2021ean inflazioa 6,5%koa izan baitzen eta pentsioak 2,5% igo dira. Horiek horrela, larunbateko protestetan Espainiako gobernuari eskatu zioten prezioak igo diren adina igotzea. Eta Eusko Jaurlaritzari zein Nafarroako gobernuari galdegin zioten ostera gutxieneko pentsioak 1.080 euroraino osatzea. Ana Mezo pentsiodunen bozeramailea geurean izan da gainera, ez da txantxetakoa, momentu honetan joko zelaian dagoena, futbolean bakarrik ez, aizue, ze pasatzen da pentsioekin. Bilbon gara gainera, ez ahaztu, Euskal Herriko populazioaren bihotzare hor dagoela, horregatik da hiriburu ekonomikoa. Horre egon ginen, 4 hiriburuetan, eta bestelako herri batzutan ere. Herri batzutan egiten da, behar bada herri hori bere herrialdean hiriburutik oso urrun dago, eta Tafalla, edo Altsasu, edo Ondarru, Bizkaian, Leketio, arrakastatua izan zen, orokorrean, hori esan daiteke. Eta nik esango nukena da, ospakizuna pensionistari begira esan nahi dut. Nik uste dut edade handiko jentia gara, edo dira, ni oraindik, hor nago, nire adina daukanik ere, esan nahi dut, Eta 4 urte, ia tregua barik, eten barik, astelenero, kalian egotia, nik uste dut zoriontzeko moduko badala, ospakizuna alderdi horretatik. Beste guztia da, kezka, kezka batez bena.
Eta zer diote, Espainiako kazikeek gaur kuartangon bertan Alderdi Popularreko ordezkariak, bertan da Esti Lanao lankidea, izan ere Carlos Iturgaitzek denetik esan dio zer pentsatzen zenuten Iturgaitz alperrik joango zela kuartangoko etxalde batera. Makroetxaldeen auzia hitz egitera gerturatu dira kuartangoko artatxea, nekazaritza eta abeltzaintza kooperatibara Carlos Iturgaiz Alderdi Popularreko presidentea eta kideak. Esti Lanao hori entzun dio zuen bezalaxe, bertan da Carlos Iturgaitz, baina zer esan dio, zer deitu dio Carlos Iturgaitzek Pedro Sánchezi? Deno dakigu nolakoa den Garzón. Garzón esaten digu zer den jan behar duguna, zer den edan behar duguna, zerekin jolastun behar dugun, eta nolako pentsatu behar dugun Euskaldun eta Espainiol guztiak. Eta horrezgatik nabaritzen da Garzón ministro komunista eta ministro sovietiko dela. Ez dizut ondo esan, Sánchezi oraindik ez, Garzoni eta aizue komunistak aipatzen hasita, nik uste hau behar bezala azaltzeko moda badagoela, baina horretarako pasodoblearen laguntza ere izango dugu, izan ere ez da gutxiagorako izan, asteburu honetan Alderdi Popularrak edo behintzat Espainiako eskuinak behiak lagun hartuta zer egiteko gaitasuna izan duen ekin ditzaigun analisi kirurgiko honi. ¡Arriba todo el mundo y a bailar con Paquito el chocolatero! Bueno, ikus dezakezuen lehen urratsa horixe da, animalien gana gerturatu, landa aldera, ez da, lehen sektorera, ze badakizue, ze elitistak diren ganaderoen lagunak baina goi mailakoen artean, ez asteburu honetan, animalien bazka artera gerturatu dira. ¡Arriba todo el mundo! Entrecot. Qué bueno. Bai, zer pentsatu ere ematen du Casado jaunak entrekot bat zer den ez behar bezala identifikatzea, baina nahiko lan zer jaten duen ez daki oso ondo, baina erosketak gutxiagotan egiten dituela argi geratu da. ¡Arriba todo el mundo! No, pues mira, haz una cosa, quítame una de pollo. Kendu iezadazu olaskoetako bat mesedez, Breaking Baden txiste bat egiteko ere ematen dut arterik, baina izue, argi, zauek oso serio hasi dira, eta badirudi Madrilen gerta daiteken balizko aldaketaren hegemonia prozesu hori eten nahian, edo zertarako kapaz izango direla, berestela, ikusi zer nolakoak esaten diharduten, baita ekitaldi jendetxotan ere. Mira, es que es no tener ni idea, pero ¿a quién le interesa más que los animales estén bien cuidados para que no tengan ningún problema, ningún virus, ninguna cuestión de cierre? Al agricultor y al ganadero. Nik uste neko argi azaltzen dituela ideiak, ez da, Casadok, baina gehiagori bada, mesedez, aurrera? Aquí no hay macrogranjas, aquí hay granjas pequeñas y granjas grandes, y todas cumplen con la exigente normativa española y europea, y no vamos a tolerar que a nadie le señalen por maltratar animales ni por dar carne tóxica a los mercados internacionales. Es inaceptable. Bai, argi dago. Aznarren estiloa errepikatu nahi duela edo ibilbide horri segida eman, baina ezue Rajoyren estiloan baita ere, ez da Espainiarra, Europearra, animaliak, txertoak, ez dakit banik, zen saltxa handitan sartzen gure Casado? Que vayan un día a una explotación ganadera excesiva y que les digan cuántas terneras son atacadas por los lobos a diario en todas nuestras provincias de Castilla y de León. Ez dakit, egia esan da, gauza hauek entzun da, zertaz ari diren argiki atera daiteke, besteak beste, hartu dutela, lekukoa eta Bolsonarok erabilitako sistema berberari etekina ateratzeko asmotan ote da Alderdi Popularra, zein erraza den testuingurutik esaldi edo taipamen bat atera,
eta zuk nahi duzun ideia josteko baliatzea. Badirudi zenbaitzuk politikan hori badarabitela, baina ez da ez oso demokratikoa eta legezkoa denik ere ezin esan. Edo nola ere, zer pasatzen da makroetxaldeen auziarekin? Aizue, ikusiko zenuten egunotan, Espainian esate baterako, Katalunian, Aragoin, izugarrizko esate baterako animali populazioa dagoela makroetxalde hauen bueltan, baina ez ahaztu Europan handienetarikoa ez dagoela urrun. Nafarroan dugula, Kaparroson dago Europa mailako makroetxalde handienetarikoa, eta egoera gainera ez du bat ere regularra. Orduan, zigor espedietan jasotzen da behar baino behi gehiago eduki dituztela ikuskaritza egin zen unean dintzat, Hori alde batetik, eta bestea da, edozein abeltzainek eta holako instalazio batek are gehiago hondakinak tratatzeko baldintza batzuk bete behar ditu. Eta kasu honetan, ari gara 5.000 behi baino gehiagotaz, Eta horrek sortzen dituen burinak eta nola barreiatu eta nola kudeatu. Horri lotuta esan beharra dago ere, ez dela bakarrik makroguztiategi hau, baizik eta 2 kilometroko alderago badagoela biometranizazio planta bat, horrera iristen dira purin guztiak, baina horrez gain guztiategitik kanpoko beste hondakin organikoak ere iristen dira. Hiltegietako arrastoak, ostalaritzako olioak, loiak, holako kontu pila, Iruñerriko mankomunitateko ere zabor organikoa, edo Gipuzkoako hondakinen mankomunitateak ere hainbat urtez bertara hondakinak bidali ditu. Osea, ari gara gauza oso handi bat ez? Eta bertara, beraiek saltzen dute, bertan hondakin horiek tratatu egiten direla, eta garbitu egiten direla nola bait, esatearren, baina talde ekologistek esate dutena da hori ez dela hola, biogas, hondakin horiek erreaz biogasa sortuz, argindarra ekoizteko negozioa dela azkenean. Gauza, errealitateaena da, behin tratamendu edo dena edalako hori eginda, arrastoa gelditzen dela, digestato izenekoa, formato likidoan edo solidoan. Eta horiek tratatzerako orduan, hainbat ikuskaritzek ikusi dute, inguruko lurretan behar baino gehiago isuri dutela. Eta hori larria da, hori ezin da edozein modutan egin. Ingurumen baimenak ondo zehazten du lurraren eta lurraren kalitatearen arabera kopuru jakin batzuetan barreiatu behar dela hondakin edo digestato hori. Eta enpresa honek behintzat Kaparroso inguruetan eta beste hainbat tokitan behar baino gehiago ditu, eta horrek ingurumenean ondorio larriak ditu ez. Jabetzeko eta azkeneko datu bat emango dut, bikoizteko baimena eman zaionean, ingurumen baimen berri eman zaionean, barreiatzeko eremua 8.000 hektareakoa da. Eta hartze ditu Tafaiatik, Tuterara bitartean 23 udalerritako lur eremua. Eta lur eremu horiek erosten edo alokatzen joan da enpresa. Ikusten duzuen ez bezala, ez da ohiko abeltzain baten jarduera, baizik eta enpresa finantza giharra duen, enpresa boteretsu baten jarduera. Susmoa da, ez dutela hori behar bestela egiten, eta zenbait unetan, edo ez dago hori egiaztatzei beti egiten duten, baina zenbait unetan bintzat, Kaparroso eta inguru guzti horretan behar baino gehiago botak izan dutela. Eta esan dudan bezala, hori zigor espedientetan jaso da, baina susmoa da gehiagotan egin izan dutela. Saltsa honen erdian zer da gauza hobea norberaren ari heltzea eta aurrera segitzea? Horrexegatik guk egoera honetan zer baino hoberik txotx denboraldiari heldu baino, aizue, hasiera benetan poztekoa, amak taldea gainera aurtengo sagardo berriari ongi etorria egiten eta sagardondoari toki egiten. Ekin diote 2022. Urteko sagardoaren denboraldi berriari iazko uzta historikoa izan zela nabarmendu dute sagardogileek eta orotara 3,5 milioi litro sagardo egin dituzte. Gaurko irekieran gainera jendearengan ikusi dugu
gogoa dutela sagardotegitara itzultzeko, baita normaltasunera itzultzeko ere. Oso pozik gaude, gaurkoan 2022ko sagardo denboraldiari hasiera emango diogulako. Dakizuenez 29. edizioa da. Edizio berezia, garai zail batean gaudelako, baina esperantza daukagu, ilusio handia eta pixkanaka normaltasunera pausuak ematen ari gara. Lehen urtean, sagardo berrien eguna martxuan ospatu genuen sagardotegiak iritsita zaudela noski. Eta aurten esan dugu, egoera zaila da, baina gozen promozio egitea, hasiera pixkat zaila izan dua, dakizuten bezala, sagardogileak lan handia egin dute, sagardoa hemen eoteko eta gu esperantza dakau, pixkanaka, datuak eta hobetzen jungo diana, eta temporada hemendik hilabete batea hobira, hobeto normalago izango dela, ez? Gu hortarako prestatu ditugu bai sagardotxea museoan eta aktibidade desberdinak eta gogoz, benetan gogoz gaude lanian lan hori egin eta aurrea joteko. Herri honetan estimatzen da sagarduaren txinparta, aldazazu sagarrondoa, bere atxur, bere marka, urrengo urtian ez da izango aurten adina sagarta. Aurten sagardo berriari ongi etorria amak taldeko laukidek eman die Gurutzeta sagardotegian. Ibilbide luze eta oparoko 4 emakume trekitilarik osatzen dute taldea. Aleitzei etxeak, Maixa Lizarribarrek, Amaia Orejak eta Kresolanok. Haupa neskak! Gure sagardo berria! Beraiekin izan gara eta esan digute ohore handia izan dela 2022ko txos boladari irekiera ematea. Sorpresaz, hasiera batian, baina kriston ilusioakin. Hau da, gure atea jotzea ona etortzeko, olako egun puntual eta polit batean, barrituta, baina ilusio handiakin. Bai. Mundiala da, izugarria. Eta geho jaso dugun ongi etorria eta guain arte izan da oso unkigarria dena. Aurtengo sagardoa dastatzen lehenak izan dira. Eta sagardua probatu da, lehenengoak izan geha. Eta txotxetik, gaur egun hori ere arraroa dela. Bai. Mundial. Sagardoaren mundiala da, oso edan erresa. Oso erraza. Eta esan dute alkohol gutxiago dula, ez? Orduan, geixo edateko ere, ondo. Eta nola ez, sagardoak, sagardotegiak, musikak eta dantzak lotura handia dute txot denboraldiarekin. Trikitilari geanetikan, ez? Sagardoa gure kulturan barne dago eta gure soinua zesanik ez? Tradizio, esango dugu tradizioa diala biak ere. Bai. Horiek horrela sagardoaren denboraldi irekiera honekin, Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako sagardotegiak aste honetan hasiko dira ateak irekitzen. Gutxita maiz, hoxe, bergendun bai entzutia. Aurtengo sagardoa harina eta errez edatekoa omen. Aizue, gutxita maiz ez dakigu, batez ziur. Eta bertso saio honi helduta, segiko dugu baita aukere Donostialdera eginda izan ere, kolonek badu bere pasealekoa, mandasko dukeak ere bai, Urbul gaineko ikur frankista horri buruz zer esanik ez, Tatxilardegik nondu liburutegia. Etorbide zabala da Isabel Bia, Carlos lehena ez da, ez periferia, Maria Kristinak dauka bere jauregia, Tatxilardegik mundu liburutegia. Taipatu dizuegu, Espainiar koroako izendegi guztia, duke eta alakoak, aizue militarrak, auzoak ere ikizituzten konstruktoretako jabeak, aizue izendegia benetan interesgarria emakume gutxi, kasu horretan zorionez, eta Tatxilardegirekin zer? Londresek hotel bat du, hori da egia, Madrile etorbidea, ez da uskeria,
Frantzia paseoa, grosen arteria, ta Txillardegik nundu liburutegia. Eta segi, Tapio Baroja, eta bar, gehiago mesez? Malakarreginda, ambulategia, Matia kalera joan, oida gaztedia, Pio Barojak ere du kiroldegia, ta Txillardegik nundu liburutegia. Eta segiko dugu, Munilla nun dago ba Munilla? San Martinen ipini, oi dute feria, Hartzaionak zainduko du arditegia, Urgulen kristozar bat dago eskegia, ta Txillardegik nundu liburutegia. Hori da hori Urgulen kristo eta zarra. Salvadorre kale bat dauka zilegia, bersolari txirrita, ze izen jebia, bilintxek kale bat du, bueno ez erdia, ta Txillardegik nundu liburutegia. Horixe bera, zein ote da Donostiako iruditegia? Hori ere lantzeke eta eskakizuna egina, Txillardegi, liburutegia, herri ekimenak egin duena. Baina izue, bagoazela pixkanaka, lasai, bagatozela bueltan bihar bertan, baina ez gara joango hain azkar. Donostian zeresanik bai, Txillardegik, baina izue, euskara lekuko hartuta, bagoaz gu herrialde zaharrean, lurralde zaharrean barrena, Nafarra guai hasi berri da orain honetan, imotz bailarara goazela, izue ez galdu asteazken honetan. Iritsi gara, imotzeko baiaran, ez da? Imotza, ailegatu zarete. Baina herri hori? Hau eraso da. Eraso. Bai. Zer biztan ditu erasok? Gutxi. Gutxi, ez? 30 piko, ez dakit, ez gara 40 iritsiko. Niri txeriso batek errantzi da, oso biztanle gutxi dituela erasok, baina bai bizitza dagola. Azkarregi doan bizi moduan, izateko leku lasaia, bakardadeari besarkatuta, itzalaren lagun onena, ilunpean Zer dakazte hemen zuen, granja? Hemen dauzkat ardi batzuk, ardi hauek egin behar dute datorren astean hasiko dira erditzen. Eta baita ere, dakazte hemen gaznategia, ez da? Bai, gaznategia eta, neguen ardiak sartzeko lekua. Entzuten ditut aupadak logera hontan, balkonik irri barrera logera hontan. Udala? Udala da hori? Bai, hori da, hemen udala eta ez da bakarrik udala, gu ere hemen gaude, naiz eta ez garen ate nagusitik sartzen naizik eta beste ate batetik, baina hor goian. Ascensorian? Hori da, ganbaran esan erran irratia dago. Irrati bat? Bai. Irrati estudio bat beraz? Bai, hori da. Non gaude bereziki? Bueno, gaude aritza arbol monumentala den aritz batean. Da hemen jontza zen badie bi aritz dienak arbol monumentala, eta hau da bat, eta bestea dago horra horrago. Lasaitasunari besarkatuta, hemen da orain egoteko aukera, bizilean berreskuratuko dut gero atera. Hori beraz, asteazkenean bigarren kapituluan Nafarragoirena imotz bailaran, aizue guk ETV-ko baliabideak ez dauzkagu, beraz ez dizugu superprodukzio bat egingo han eta hemengo ozteriaren inguruan, esango dizuguna da, hotzak bere horretan segitzen duela baita plato honetan, gaur horregatik txamarra eta guzti zuekin zuzenean. Edo nola ere, Nafarragoirekin batera, gaur adio, esango dizugu hiriburu zaharrera joaz, izan ere, orain bat gara. Orain bat gararen atzean zeintzuk dauden, gazte jendea horrek poz ematen du, ezta? Ibilbedi eta Broken Brass Band Iruñetik zuzenean, hauekin utziko zaituztegu, matalaz atzean ez dakit irakurriko duzuen, fijatu detaileetan eta gehiago izango duzue, laster batean, badakizue, kolpez kolpe, zuzenean, gerarte.
kantua nauzu, orain bat gara. Giltzapean bildu duzu ahotsa, inork ez gaitu ezagutzen. Negua da, eta zu hotzik egiten. Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin, gaur kantua nauzu,